ongi etorri, bai, larun bat honetan, Azamurkako 28. astronomia astea, itxiko duen azkeneko hitzaldira. Bai, hitzaldi hasi baino lehen, gauza pare bat komentatu nahiko nituzke, egualdiari begira eta bat, bai, ostegunean hasi ginen hitzaldi batekin, bai, nik eman nuena, atzo Esteban bizkaitarrakin ibili ginen, pixka bat abuztuan izango zen Eclipseari buruz eta aurtengo egoera handiari buruz. Bai, eta gaurko intentzioan zen azkenengo sesio hauek, Josurekin amaitzea eta gero Torreoiko behaketa batekin amaitzea. Ikusten dezutenez, lainoak baino gehiago gaur hartzen dituzte ikusiko, eta orduan gaur arratsaldeko behaketa zoritxarrez atzeratu egin behar dugu. Bai, hitzaldiaren bukaeran komentatuko dugu, baina hasiera batean gure intentzioa da hurrengo astean egitea. Ematen du San Jose Zubirako egualdia hobea izango dela, eta ostira, larun bat inguruan, Torreoiko behaketa hori, azkenean dana bukatzeko ginda bat izaten dana, ea lortu dezakegun. Oso normal izaten da gu astronomia astean jarri, eta guztun aste horretan ebile egitea. Bai? Zerratu egingo dituzte sekiak eta horrelakoa jo horretan buskatzeko. Baina, norbaitek nahiko baldin badu eta interesa baldin badauka, pixkat teleskopioak iratu eta horrela taldetxo majo batean oso ondo duten gehiago Torreoian goian, norbaitek etortzeko intentzio baldin luke, datuak jasotzen ari gara eta komunikatuko genituen norbaitek badu interesu izan begiratu komunikario bat galderak egin horrela handien nahiko kuritxo hartzen. Gero, hitzaldiaren bukaeran, denbora egiteko bai? Orduan, guk normalean, astronomia asteetan, 28 daramaztagu, eta normalean hitzaldi zientifikoak, potoloak, nire kasuan, inkluso aspergarriak esan dutuzkean, txapada egarra sartu nien ikostegunean. Baina, intentzioa geneukan ere bai, etxiko gaztetxoak ere, pixkanaka astronomian eta horrelako interesa sortzea, eta, bilatarriko taldekoek eskintza hori egin zuten, eta gu, post-post, onartu genuen gure azkeneko txarlaren. Orduan, bilatarriko taileko kide desberdina dauzkagu hendik, oinarritik etorri dira horrekin azkenengo hitzaldia ematera, eta gure kasu konkretuan gaurtxe, Josu Gonzalezek esplikatuko digu, pixka bat indikatuko baituzte beraien espazioentzionetara, bilatargirekin espazioentzira, eta eguzki sistemako bitxikeri pila bateratik eragon dituzte hauen esploratzea. Eta, orduan, kuriosia da, itxarango dugu. Ze kontatzen digun Josu? Taldean. Mila esker, sarrera politxak usten da gola, mila esker txarrentzetik eta kamonik etortzaten guztioi. Eta nola ez, mila esker Azamurkako lagunei, gomita pasatzearen gaur hemen egoteko astronomiako aste honetako parte izatera. Hau esan da, ezagutzen ez gaitzu zen ondako, esplikazioa bizkat, iatargi zer dan. Iatargi da Deba Baiarrako astronomia talde bat, konkretuki Deba Garaikua. Eta osatzen dugu Deba Garaiko herri diferentietako astronomia zaletuak. Ez da zientifikoak, jende asko galdetzen dut eta gure parte izateko zientzialariak izan behar gan, espertuak izan behar gan, erantzuna da ez, astronomia da zaletasuna bakarrik duki behar dela. Nik nauk ez dokat bat formakuntza zientifikoik, zutako asko bezala, nahiz txikitan zerura betu zebana eta galderak izutanak bere buruari, eta guztik horre, komentabiena erantzunen dira. Guzti hau esan da, gaurko saioa izango da eguzki sistema pixkatxo bat ezagutzea, bidaitxo bat ingo planetez planeta eta bitxikeria diferentiak ikusiko ditugu. Eta ordu betetxo bat irago dau, eta saiatu orkezpena publiko guztien dako izatu, unien dako, helduen dako, akau peinu batzuk helduen dako, unien dako, danon artian, ondo pasatzen dugu. Eguzki sistema. Zer da eguzki sistema? Da eguzkisa eta eguzkia orbitatzen dituzten gorputz diferentia, planetak, asteroideak, kometak,
hautza, gaza, bale? Danen erditzean eguzkia dago, eta osatzen dabe, familia kosmiko polizia. Baina nola sortzen da sistema planetario bat? Gure moduko eguzki sistema bat nola sortzen da? Bueno, jarraian, 6 pasotan ikusiko, 6 diapositibetan, baina lehenengotik azkenera bitartean, pasau ziren, 10 milioi urte eta 1 milioi urte tartean. Olako laino molekular baten bihotzean, itxuraz, isia eta hotza dantoki batean, dana hasten da. Milioika urtez, hauz eta gaz kantitate erraldoi hau, unibertsuan flotatzen egoten da, zerbaitek bere kolapsoa eragiten da bendrartea. Laino honetan, gehien bat hidrogenoz osatuta, badare bai, aspaldi hildako izarrak aportatutako osagaiak. Eta hau etorkizun hurbil batean, bilakatuko da sistema planetarioan zehazka bat. Esan bezala, aspaldi hildako izarrak aportako elementu bat ere, karbonua, burdina, oxigenua. Eta guzti hori, gure barruan badago. Gure horreleko burdina, gure zurretako kaltzia, eta gure gorputzeko ur molekulak. Guzti hori, aspaldi batean, honen parte izan zen, olako laino baten parte izan zen. Lagoan kantuak esaten daben moduan, horko hau guzti hori, egun ematen, bihurtuko da izina. Baina unibertsuan besta ez erretirako berik egoten. Gertuko izar baten estanda batek, uin kolpe bat botako dago espazioa. Uin horren eraginez, laino hau kolapsatzen hasiko da. Milaka urtetan, milioika urtetan bare egondan laino hori, bere horeta gatuko dago, eta eratuta zegoena trinkotzen hasiko da. Lainoa kolapsatzen hasiko da. Eta historia honetako lehenengo protagonista gravitatea izango da. Trinkotzen dagoen lainoan gure hortan, poliki, presioak eta temperatura gora ingo dabe. Eta bertan, oraindik izarra estan gauza bat jaiotzen da, protoizarra. Eta bere inguruan, ikusten dut zuen bezala, gazesko eta hautzezko disko bat osatzen dago, etorkizunean planetak izango diena. Disko horretan, partikula txikiak elkar kolpatzen dugu dira, bata bestiakin, kolpatzen eta loturak itzen. Partikula bat, eta beste bat, eta beste bat, eta beste bat. Poliki, gehitzen jungo die, onditzen akresio bidez. Eta jaioko die planetesimalak, eta beranduago protoplaneta. Eguzkitik gertuan darenak, planeta eritxu bihurtuko die. Eta eguzkitik haratago darenak, urrutiago, gaza etxikituko dabe, eta erraldoi gaseoso bihurtuko die. Laino horren erdigunean, temperaturak eta presioak muga bat ditu dabe. 10 milioi gradutako muga. Fusio nuklearra hasi da. Izarra piztu nindan. Eta bere lehenengo garrazia, hemen ikusten duzuen, txorro bipolar horrek sobrendoka materia kanpora bota. Behin eguzkia piztuta, eguzkia haizea hasiko da, eta bere izango da arduraduna hor sobran dagoen gaztana garbitzen. Eta modu horretan geratuko dira eguzkisa eta planetak inguruan orbitatzen. Gaur egon ezagutzen dugun eguzki sisteman oso antzekoa. Ikusten duzu moduan, hasieran ikusi dugun hautz hori ez da desagertu, antolatu egin da. Eta gaur egon hautz hori gu gara. Korte drastiko musika. Eta hau da ikusten duzuen hau da esnei bidea eta gure galaxia. Bertan kalkulatzen da 1.000 milioi izarretik gora dagoela. Eta gure tokia dago hemen. Orionen besuan, gure galaxia da galaxia espiral barratu bat. Eta horko beso txiki baten kokatzen da eguzki sistema. Planetak eguzkiaren bueltak egoten duten bezala, eguzki sistemak galaxia erdian dago zulo beltzari, Sagitario A izarra deitzen da zulo beltzari, bueltak ematen dut. Buelta bat emoteko, gure galaxiari 255 eta 250 milioi urte behar dira.
Pentsatu zen baino da, Tarte horretan, dinosauruak agertu ziren lurrian, desagertu ziren, eta gu agertu gara. Ez dakit askorako, baina momentu zen ekari. Eta hemen dago, eguzki sistema, galaxian zehar mobitzen, orduko 250 kilometro orduko abiadurarekin. Bueno, jatargin, beti okio bametza eguzki sisteman bidaiatxo bat itzeko, baina arazo bat dago. Eguzki sistemako distantzia oso handixak dira, eta gaur egunen arte misio tripulatuak dudien abiadura handixena da 39.000 kilometro orduko. Asko moten dago, baina distantzia handixetan oso abiadura motela da. Horako abiaduran, bidai bat egin ezkero, eguzitik abiatuta, Neptunora nio juten, kartoko ginen 10 urte. Saturnora juten 4 urte, eta Martera juten 8 bat hilabete. Baina, bueno, ala eta guztiz be, anima hori ginen, espazio ontzi bat erostera, eta, bueno, zeginen bigarren eskuko web horretxetan begira eta aukeratxo bat ikusi ginen, espazio ontzi batzu zerrela eren jabiak zorrekik jonin ziela eta jaztiela gaitzen. Eta bueno, erekin egin nuen kontaktu bat, eta hauek ziren saltzaileak. Eta bueno, ez da emoten, baina tipo jatorra ziren. Eta horko espazio, ez que txikizak ez duzu zautuko, nire adetik horrez aten bai. Zelako estenak ikusien telebizta nagoekin, eta bueno, zero jatorra ziren. Holako espazio bat erosi ginen, eta pixkat tunean ginen, aldaketatxo batzukin jaun, eta hola esin geratu da. Iatarki egiz plazan dira. Hemen dakazu elegante asko oinatiko plazan. Zergatik oinati? Esan dutzu egiten bezala, iatarki da Baiarako astronomia talde bat, eta gure zedia dago oinati. Espazio dira bertan. Eta gainera, pausatxo esan betzuz, dauko taldean pare bat ingeniero lortu da benak motor berri bat, eta distantziak ja ez die hain luziak guretako. Luziak bai, baina ja azkarra guretzen da. Eta lortu dabe, abiaduraren uneko batian bidaiatzen. Ez notu esan zera ondio, motorra ez dago patentauta. Baina, beste itzali baten kontatu zuzela, zela lortu ginen hau. Motor horrekin, motor berri horrekin gure bidaia asko murrizten zen. 3.000 kilometro segunduan bidaiatuta, Neptunora 17 egun derritzen entzen ginen. Orduan, pasan urteko abuztuan, ginen orokorrak, gure bidaiatxo horretan pasau. 17 egun punta, 17 egun etorri, gutxo gara iabetuta zehose, lanian permiso eskatu ginoan, eta iraieko gutxo batzuk gure hartu ginoan, formesetan. Eta ginoan, bidaia hau, 17 egun tarratzen ziren, lehen 10 urte tarratzen ziren tokira, lehen Saturnera esan dugu 4 urte eta 2 hilabete, 5 egun eta erdi, eta Martera tako gota bat orduan. Eta hemen gare espaziontzira sartu baino leheno, eta egin familia argazki bat. Ikusiko zinaten ja, hemen dagoela. Eta, guminan, jatarriko 7 kide, eta hemengo hau da gonbidatu berezi bat, gero erakutiko dutu zein dan. Bera da, Ian Gisa zapatu zeban lehenko gizona, gero ikusiko. Sartu ginen gure espaziontzian, eta ginen urretxe, eta lehenengo nahi ginen zen, gertutik gure itzarra esaztia. Gure itzarra, arruzpisa, eta abiadura horretan, 3.000 kilometro segunduko abiaduran, heltzen ginen eguzkira 14 orduan, 14 orduan, eguzkira, oso nabia, espaziontzia oso ondo babestuta, bertako beruak eta jasateko. Eta 14 ordu bidai hau eta gero, hemen dago gure itzarra, eguzkisa. Eguzkisa, kriston koloso itzela, diametroa batetik bestera, 1.000 eta 2.000 kilometros. Lurran tamainekin alderatuta, oso handizia, lurra bakarri dauka, 2.000 eta 700 kilometroko diametroa, Eta gure eguzkisa, nano hori bat da. Nano hitza ez da txikisa da dauko. Nano hitza jako, justo ez da dako erraldoi bat. Eta hori hitza ez da argi hori daukarako. Da,
bere gainazaleko temperaturagatik, bale? Izan be, bere argisa gertu dago txuritik horitik baina. Zela dago osatuta, eguneko 74 hidrogenoz, eguneko 5 helioz, eta eguneko 1 materiale astunagoz. Eguzki sistema osoa hartuko baginu eta pixu baten jarri, pixuak emango zeban balorian, eguneko 89,86, eguzkian izango zen. Eguzkia oso masiboa da, bale? Hora, hortik eguzkia kenduta, planetak, asteroidiak, gauza, hautzak, kometak, danak, eguneko 0,6ko masa bakarrik dutko zeban. Eguzkia oso masiboa da. Masiboa izatetik aparte, betuz lako bizan. Konparuta, hemen bakazo Jupiter, bai? Gure sistemako planeta handitzena. Hori jolazteko eguzki bat da. Bai, hor da ikusteko tamaina konparatzeko ez da benetakoa. Baina beste izar batzuk alderatuta ikusten duzuen, ez duzu ikusiko. Hemen da guztiak, pixel bat da apenas, behitu beste izar batzuk, ze tamaina horreke bai. Bale, ez gure planetekin konparatuta onditza da, baina beste izar batzukin konparatuta ez da izar handi bat. Eguzkiak zauzka geruza hauek, hor eguzkian nukleoan, fusio nukleara gertatzen da, bertan 15 milioi graduko temperatura dago, eta bertan sortzen da energia, poliki beste kapetatik, tanborez doia, fotosferara iritsi arte, fotosfera da eguzkian gainazala, guk ikusten duguna, bai? Behin fotosferara ez danean, bere temperatura 15 milioi gradutik, geiztuna 2005 gradura. Bale. Baina gero, beste geruza bat dago koloa dana, orgoizan ikusten duzuen, eta hor temperatura, bapakian 3 milioi gradura egontzen da. Eta, zergatik, amikan ez dago erantzien ez dakigu. Bueno, kontakota fusio nuklearra, esperamia fizikorik ez egotia, zegoela honetzen dozta, baina, modu simple bat dira, bale? Zer gertatzen da eguzki izan nukleoa, bale? Bertan dago temperatura oso saltuak, 15 milioi gradu zan dugu, eta aparte dago, bertan dago kriston presinua, bale? Zer gertatzen da presio eta temperatura eraginez, hidrogeno atomoak elkartu itzen die, fusiona itzen die, eta fusio horretan sortzen da helioa. Eta hemen, tarte honetan, sortzen da kriston energia. Tartian guk ikusten dugun, begiruztaz ikusten dugun, argisa sortzen da bertan, bale? Baina galdera bat inbetu dut. Hor sortzen den argisa, horko fotoi batek, zenbat tardatzen dago eguzkitik irtetzen. A, egun eta 1000 urte bitartean, B, 1000 urte eta 1000 urte bitartean, ala D, 10.000 eta 150.000 urte bitartean. A ber, A, D, D, zaten zuen. D, A, D, D ala B. D, A, D. Bueno, erantzun amagozko gurekin hegazkinean ez bakatu. Espazioentzian etorri izan gonbidatu bereziak. Esan dutzuet ala berak, ihar gisa, zapatu zeban lehenengo gisa. Vale, venga, berak amugu. Gaizeak inti. Ez badazua sinesten proba dauka. Proba dauka, bere izan zala, ihar gisa zapatu zeban lehenengo gizona. Ni Armstrong baino 10 urte lehenago, pero marka lehenago gutxi. Así que... Bai. Hau esan da berak emagozko erantzun zuzena, bale? Erantzun zuzena, tuku. D. Eguzkian nukleoan sortzen den energia horrek, argi horrek, fotoi horrek, datatzen dago 10.000 urte, 10.000 bitartean eguzkitik irtetzen. Bale? Ze pasatzen da, bertan dago materiala oso tensua da, eta hor fotoi bat sortzen da momentuan, hasten da kolpatzen partikula diferentiak, eta inglesez ditzen jakon, random walk itzen dago, giltede aleatorioa, edo horako zerbait, bai? Kostatzen jako irtetzeko hortik, lehen komentagoen urteko puro hori dena. Zue pentsau goen eguzkia ikusten duzuenean, zaila dago euskal herrixan, baina ikusten duzuenean pentsau, hor zure begizetara atorren argisa, hor barruan sortu zela, ondala, minimo 10.000 urte. Hori da, ikaragarri. Zuzia hori dugu. Zuzia hori dugu. Hau, kere bitxiko, ez datu spoilerik. Vale, argi hori ez duenean fotosfera da,
fotosferatiak lurrera gure bekizetara heltzen 8 minutu tardatzen da, bale? Hemen dakazuen argazki hau, guztizan argazki zara, pentsutik eta. Ez baina gau bere inigo zure argazki zuztu dala. Zure darrako izan leike gai, inigo eta argazki zara. Hemen ikusten duzue, hemen daukan orman horrek, guztizan daukan orman horrek, sortzen die 11 urteko ziklotan, bale? Oindala gutxi uste 2008 esan zala azkenengo zikluan pikua. 11 urteretik, 11 urtera, piko bajotzen dago, ikusten duzuen eguzki orban askokin, bakatu, eta gero joten die, desagertzen, beste 11 urte barru gero desagertu bat, bale? Honek agertzen die, eguzki xan eremu magnetikoak gatik. Bale, eremu magnetikoa oso aktibo goten da 11 urtero, eta momentu batien eguzki xan energia lurretik eguzki nukleotik irtetzen dagoenean, eremu magnetikoa blokea guntzen da zona hori, eta horregatik temperatura bertakoa da, pizkatxo atotza bat, beste gainazelekua baino. Gainazalean 5.500 gradu bat badare, guzti orbanetan 2.000 inguruko temperatura dago. Guzti orbanak askotan lotzen die koroko masa jautiketekin, bai? Askotan pasau alda, horrelako esplosio bat, horrelako masa jautiketa bat, botatzea guztitik. Eta kasu honenetan, ikusiko minuzke lurra joko bazean, aurorak, ohiko baino hegoalderago. Eta kasu txarrenetan, kalte larriak sortu aldau lurrian, horrelako batek harrako dozkera, bai? GPS-iak funtzionatzen laga, sare elektrikoak jauzi, hegazkinak hegantziak desbideratu polotatik ez pasatzen. Hau da pasatzen da, horrelako batek masa jaurtiketa bat irtetzen da lurran horabilian, baina guk lurrak dauka eskutu magnetiko bat, bai? Bestuitzen duguna eguzkia izatik, eta horrelako energeta potentiak ekoten dienean, bere lan haitzen dago, eta bestuitzen duzko bai. Baina lata be, poloetetik sartzen da, eta baldin bada potentia, sortu bat ditu, aurorak hegoaldera betutzen da. Hau pasau zen, adibidez, joan desguazan ez, 2008ko maiatzian, aurorak ikusi ziren Euskal Herrian, ikusi ziren, zen etxean arrako zozten, baina, bueno. Eta argazkia oso famatu, izan nago nuzan gazterukatzeko San Juan. Bai, kamaratik ikusten zen, ezin ikusi, zuk ezin ikusten begi biztatze zelula gorri zen, bai, kamaretatik eta esan nolako arrazkizan politxa geratzen da, baina arrazkianeko famoso egin zen, bai, Berdin eta lako izan agertu zen, egizan spektakular da. Hau izan zen, gaina abizu batzoan, koroko masa jaurtiketa bat egon zara lurrera zutorela, eta posible zala lurrak ikustia oiko baino bero, eta Euskal Herrian ikusi ziren. Bueno, eta udaren moduan, eguzkisa jaio eta hilingo da. Eta justo bere bizitza errizan dago, baina 5.000 milioi urte barru, erregaia bukatuko jako, hidrogenua saiatuko da eguzkisa material astunagoak fusionatzen, eta ez da ulertuko, eta orduan bere oreka puskatuko da, eta bere kapak kanpora botako ditu, eta hori izango da eguzkisan eriotzan, bere kapak kanpora botata, etorkizunerako izarren hau minutu gara, bai. Hau da Merkurio. Jai, atarkiek izia juntzaina Merkuriora gerturatzen. Merkurio da familia planeta eritzuen familizatua, hau da Zapaldileken planeta bada. Eguzkitik gertuen dago planeta da, pero 18 milioi kilometro dago. Temperaturak oso aldakora dira bertan. 180 gradu dara zero azpitik eguzkisa joten eta bentokizetan. Eta eguzkisa joten da bentokizetan, 180 gradu dara, oso bero asko itzen dago bertan. Urtiak urte motza doza, gara gota sortzi egunian behin egoten dutza gueta bat eguzkisai. Eta, nahiz eta bertan pero askoin, deskubritu dabe, darela krater batzuk ez dabenak eguzkisak sekula jotzen bertan, eta bertan, sineste zina moten dabelarren, ura dago, izotza dago.
Bale, hau da gazti bat radarretik eta bat lurretik, eta horko krater horretan dago ura. Eta esan oso, ez da posible Merkurio ura egotia, bizotza egotia, eguzkitik hain gertu baldin badago. Bueno, eguzkitxak jotzen ez badau, temperaturak oso gotzak dira zertan. Eta zertara nola heldu zen ura. Hemen ikusten duzuen hau, da Kuiperren gerrikoa, Neptunotik haratago dago eremu bat, ariz, metaldez eta objekutze osatutakoa. Bertan esan planetarik osatzera iritsi, zergatik eguzkia iziak bertako gazak garritzu zaban eta esan planetari sortu bertan. Konta nahi 2000 urte gutxi gora bera, Jupiter eta Saturnon orbiten mugimendu baten ondorioz, bertako objektu asko hasi zen eguzki sistema barnean dela jauzten. Eguzkia da. Eguzkia da, planetak eta hau Kuiperren gerrikoa. Bertako objektu asko hasi zen sistema barnura jauzten, tartian kometak, eta uste da horrek ekarri zebela ura barako planetetara. Adibidez, Merkurion ikusi ditugun krater dira. Kuiperreko gerriko kometa oso famoso bat, eta Zuitaten kometa. Bai ala ez? Bai, super famoso da. Bati dudaltu dozu, esaten mozue Perseida? Perseida bai izagutzen dituzu, ez? Perseida sortzian arduraduna da Zuitaten kometa, bale? Kometa honek bizitatzen gaitu 153 urtero, azkena 1982an izan zen, todo espresua esukula bezala ikusiko, eta bere eguzki ondoko pasuan lagatzen ditu bere guztareko zaborrak, eta lurak bere orbitan, kometa lagatzeko zabor horretatik pasatzen da abuztuko fetxa bietan, abuztuan Perseida ikusten ditugun momentu horretan. Eta zer da Perseida bat berez, lura bertatik pasatzen denean, atmosferara sartzen dira kometak hor laga ditun partikula txikiak, eta ikusten ditugu zeruan izarru zurria bat. Hori dire, hau kantitate txikiak, gure atmosferara sartu dienak, pasatzearen kometak kutirozkun arrastetatik. Zergatik ditu Perseida, justo lurak epoka horretan, sasoi horretan, monta belako Perseo kostena ezirutu egiela bidaia. Baina, badare, beste kometa batzuk oso urrutitik etortzen dienak, oso urrutitik, ohorten lainotik. Ohorten lainoa da, gure bat, ondaren milaka objektu izoztutakoa, eguzki sisteman hastapenetan, Jupiterrek eta Saturnok bere gravitatiakin kanpora botatako gorputz asko, eta geratu ziren, hor, forma esferiko horretan, eguzki sistema figuratzen. Hau ez da begibiztaz ikusi, baina kalkulen arabera, matematiken arabera eta kometen jarreren arabera dakigu ez ikusten dara. Hortik adibidez, etorri zen, 2023an bizitatu zuzkun Txutxitzan Atlas kometa. Argazki hau dago eta bai ginigok, piztun argazki ja, benetan politza. Kometa honek anandik bertatik etorri zen. Bueno, eta Metaton izatarkiekiz urrengo planetara gerturatzen, urrengo planeta Artiza da. Artiza da planeta aritzuren familixakoa, eta nahiz eta eguzkitik gertuen ez dagoen, bertan dare eguzki sistemako temperatura altuena, 950 gradu dara bertan. Bitxikeria bat dauka, eta da hau, urtiak, eguna bakartu irauten dauela urtiak baino gehiago. Hau da, bere ardatzian bilatzen, eta ardatzen dau, gehiago eguzkiak dira ematen baino. Bere diametroa Uranos antzerakoa da, 2000 kilometro. Eta eguzkitik 108 milioi kilometro da baina. Bueno, uste da, Artizarra sortu zen tokiagatik, lurretik oso eta dakan tamainagatik Uranos antzekoa dela, uste da, aintzinean, oso planeta antzeratuak izan alziela. Zer gertatzen da? Eguzkitza bere sorreratik gaur eguneraino bere dizdira 130 igo dau, eta dizdira hori eta bere hori izan zen errunduna bertan gaur egun dagoen klima aldaketa hasteko.
Eta orduan, gutxi dakigu, gaur egun dago klima aldaketa potolo horren ondorioz, gutxi dakigu bertako iraganari buruz. Zer gertatzen da Artizarrian gaur egun. Atmosfera dago karbono dioxido mordua, eta honen lagatzen ditu eguzki pixak sartzen bertara, baina berua ez da lagatzen gero kanpora egiten, bale? Beraz, horren ondorioz, kriston negutegi efektua dago bertan. Gaur esan dugun bezala, 90-90 temperatura berua da. Bertan, beruna be urtu ditzen da. Eta ez da bakarrik berua. Bertako presioa atmosferikoa be, lurrekoa baina, largota marraldiz handixoa da. Han, gainazalian zutik egon da, zure gainean dokazoi pixua da, lurrian, 900 metro itxasazpizia egotia bezala. Vale? Altura horretan, sakontasun horretan, lurrian, submarinuak eta be, kriston zenduak gira be, eskolapsatzeko uran pixua gati. Pentsau bertan, zelako infernua da gaur egun Artizarra. Argazki gutxi dare Artizarrekuak, hau da daren gutxienetariko bat, 60 eta 80 hamarkada tartian, Sobietar Batasunak heldu zeban misio batzuk bertara, benera misioa, eta hau da bertako sonda bat, 80 hamarkadan bertan lur hartu zeban, argazki bat tara zeban, lortu zeban bialtzian bueltak, baina segitzuan itzal dutzen zen. Bertako egoera estremuegatik. Bueno, eta jarriñan Martera bidean, eta bide horretan durante pasau ginean, gure planeta gara ikusen ginoan, eta jarraitzu ginen aurrera. Vale? Marte, planeta harritxu den familisakua bebai. Egunak irauten dago gureko oso antzera, 24 ordu eta 24,6 ordu, bere datatzen buelta moten. Eta ja, eguzkitik ja, bastante horretik, errondak eta 8 milioi kilometrora, hemen esartzen dira unitate astronomikoak, zaten da 1,5 unitate astronomikoa dagoela Marte. Unitate astronomikoa da Lurra eta Eguzkiaren arteko distantzia, 150 milioi kilometro direla, bale? Eta distantzia guztietan gaitzen dugu berbaia unitate astronomikoa. Diametroa planeta txikitxo da, Lurran erdisa baino zertxo bat iso dauka. Naiz eta planeta geologikoki hilda egon gaur egun, dago volkanik, plakak ez dien mobitzen, bertan dago eguzki sistemako volkan handixe da. Olympus mendia, bai? Zagutzen oso Olympus mendia? Oso volkan, oso mendia handixe da. 22 kilometroko altueria dauka, eta bere diametroa 6 kilometro ingurukoa. Bertan zutik hartzen basa mendixan gailurrian, eta begiratzen duzu urtzi mugara aurrunera, ez duzu ikusten mendixan amaiera. Planeta daukan kurbaduriagatik eta bere diametro handiagatik. Konparatzen du Lurreko beste mendi batzukin, hemen daukazue Everest, Lurreko mendi altuena, eta betu Olympusekin konparatuta, zelako txiki ikusten den. Eta bere diametroa Frantziakin konparatzen du, begiratu gisa Frantzia oso hartzen dago Olympus mendiak. 1877 garren urtera goiaz. Hemengo mapa hau, marraztu zeban Giovanni Schiaparelli astronomo italiarrak. Martek badauka dako pasarte ilun batzuk, eta bera teleskopetik begira jarri zanean, iruditu jakon, pasarte horrek, gure ilun horrek, zirela Marten ziren kanalak, kanal naturalak, mugitzen zeben agura alde batetik bestera. Bere italiarra zan, kanali deitu zuten kanal hauei, eta gero hitz hori itzuli zebenean inglesera, kriston liadia mototzen. Zergatik itzuli zeben canals bezala. Eta canals hitzak dauka kutsu artifiziala. Artifiziala, itzulpen egoki gisa, channels izan zen. Bueno, canals bezala itzuli zeben, orduan munduan hasiera jendea pentsatu, ostras, kanal artifiziala den Marten, ostras, zibilizazio badago, martiano badare. Hola jaio ziren martianoak. Eta hemen ikusten duzuen hau da Percival Lowell. Percival obsesionau zen Giovanni Schiaparelliren historiekin, berak ikusi zeban kanal horiekin, eta beretzen garamente bukaeran, berak inzeban hemengo behatoki hau bakarrik Martera begira goteko.
obsesionatu zen hau astronomo Martekin, pasatzen zintzen ordu pila bat Martera begira, eta teoria bat desarrollatu zegoen, bere ustez, Marten zegoen zibilizazio zahar bat, baino zaharra egarrisa pasatzen zegoena, eta zegoen Marten bere poloetan izotza gurtzen, eta honek inzeben, martzetarrak, bere ustez, inzeben kanal batzuk poloetatik ura, gure ekuatorialetara ekartzeko, bertako biztanleen artean, ura banatzen, bale? Bueno, gaur egun denok ezagutzen dugu Marten egoera zein dan, bakigu ez dagoela zibilizaziorik, ez dagoela bizitzarik, eta, Percival Lowell jauna, oker zegoela bere teoriekin. Hala eta bere teoriak ezin utxarrak izan, bere esker jarri zen jende pila bat Martera begira, espaziora begira, eta inspirau zeban, gaur egungo eta orduko zientzia fikziozko idazle asko. Hau da Marte gaur egun, ikusten da pasamortu eraldekoa dela, bertan ez dagoela zibilizaziorik, ez dagoela bizitzarik, ez dagoela sekula zibilizazio bat egon bertan. Hala bai, argazki hau, 1996 urtean, NASAko Viking sondak, Marteko Sidonia mentxara egiten da ikuru batetik pasatzen, eta argazki horretara zegoen. Argazki horretan, usten zen, aurpegi bat, Marten gora begira, harriren batian indako aurpegiren batero. Eta, zazoi hartan esaten sare sozialak, baina argazki honek, inzeban korrika, mobilu zen toki guztietatik, eta, jendeak iritzitean pentsatzera, Marten, igual, zibilizazio zaharren batek, horako zerbait egin zebaten. Baina gaur egun, badakigu berriz, segati patauzan, 1998an, 2001 urtean, Mars Global Observatory sonda, eta kalidade handiagoarekin eta zeban argazki hau gune berdinean, eta hori ikusten dela dela ligatutako munio bat, beste ez. Eta aurpegi hori, gizakion ikusin da bakarrik izan dela. Horten eklipse guztian gare, eta Marte dauka bi satelite, dira Phobos eta Deimos. Ez die satelite hauek guria zelako esferikoak, beren masak, ez da belako masa gainaina, forma esferikoa moteko bere satelitiei. Eta hau da Marten ikusiko gunean eklipse bat, hau da Phobos, ilargia bertatua. Eta hau da, eklipse bat zela bizitzen da Marte, Phobos pasatzen da bertatik, eta ez dago ikusten da arroka bat bezala, bertatik pasatzen, lurrian ikusten ditugun eklipsietatik oso diferente. Lurrian eklipse bat, justo, da kasualitate kosmiko ikaragarria, segatik ilargisak eta eguzkisak tamaina bera dauke begibistaz begiratuta, bale? Eguzkisa ilargia baino 400 aldiz handiagoa da, baina nola 400 aldiz urrutiago dagoen, bat bestian parian jartzen dienean, justo enkaja gutxen da. Horiak kasualidade kosmiko itzela. Duela milioika urte, ilargisak hartu dut zegoen. Ez eben enkajauko horako ondo. Eta etorkizunera milaka urte gabe, ez da enkajauko horako perfecto, zer ilargisak ugandik urrizten doia. Lasik ebetuz lako sasoian bizigan, gaur egun horako zerbait aprezia bat dugula gure bizitzetan. Abuztuak 12, akordatu. Abuztuak 12, eklipse bat dugu, Benatzo Estebanekin egon zinatenok, edo egon pasan. Abuztuak 12 ez dakit oportan nola zoiazten, baina ni seguramente gure betzian nagonez. Etxian abiso eta gara dira, zikere. Hemen guztiez horren gune horretan danean gabe zingo da momentu baten. Kimiziak gehiago irango dau, barra urdinia, minutu gehiago, baina horko gune dana gabe zingo. Adibidez, Donosti ikusten duzu kanpo geratzen dara, baina uneko laragotan ere ditzen da Bergara ni Bergarako naiz. Bergara bere ez dago justo eklizian gunean, baina, laragotan beretik, baina hori bai, eguzkisa egon behar da osotasunien, atlateko sortziteretan oso bajo, hori zonpion. Orduan, badaz, zaitxeste menditxadaren munduetan egon, hori altu batera joan. Eta Euskal Herrian, egon ditza, kusiko.
Bueno, Martera itzultzen berriro, gaur egun dakigu Martek itxura duki zebala ondela 4.000 milioi urte. Zebala itxaso bat zuritzen zebala bere ipar hemisferioa. Baina, bueno, gaur egun ez da hori. Eta ura baltin bat zegoan, bizitza sortzeko dudia hongo zen, ez dakigu, baina hori ari ikertzen gaur egun. Zein dago ikertzen? Adibidez, honek da Perseverance rovera, NASA-koa, eta bere lan handitzena, edo printzipalena da, bertako aitzinako bizitza mikrobianoa aztertzea. Hau da, Marten bizitza egon zan, mundu jakin batean ala ez. Hortarako, dauzka zintzeko pila bat materia. Hartzen dugu lurreko mostrak hartzen ditu, zeiatu ditzen ditu, bertan lagatzen ditu, etorkizunean baten bajun bila hartu, lurrera karri, lurrean aztertzeko. Dauzka kamarak, arrokak eta ondo aztertzeko, laserrak, gauk esperimentuak itzeko bai, oxigenu batekin. Oxigenua sortzen dau, bertan batean laboratorio txiki batekin. Da pasada bat. Eta nora bialdu zeben nazak, rover hau? Yesero deitunan karakter batera. Hemen ikusten duzu hau karaktera izango zan hau, karakter honetan da berez izatzegatik dago hemen delta bat, delta fosil bat, mendidator energia, mendago fosilizatutako delta bat. Eta, toki egokia, aitzinako bizitza mikrobianoa bilatzeko. Iztu dut bila hortu ziren, ez dakit esatamente nu, baina bai. Hau da, antza danez, Yesero zeukan itxuria ondala 4.000 milioi urte. Eta, ikusi dugu moduan, lehen ura zeukan, ura zeban, iraganean, eta gaur egon basamortu galdu bat Marte. Ze pasatu nola iritsi zen momentu bertan Marte? Marte txikixa izatean, lurrak dauka bere erdizan nukleo bat, kanpoan dola ustutako kurtinia, eta horrek bueltak emoten ditu, eta sortzen daun lurian, olako eskutu magnetiko bat, eguzkia izia dator lurera, eta gure eskutu honek, bestu itxur gaitzu, atmosfera mantentzen dau, saldo, eguzkitik. Zer pasatu da Marten? Marten uste dena da, txikixa izatean, bere nukleoa zikatu nintzala, biratzea egitizotan, eskutu magnetikoa galdu zeban, eta eguzkia iziak poliki bere atmosfera garbitu zeban, eta gura desagertu nintzen, poliki. Horregatik da gaur egon ezagutzen dugun basamortu erraldoio. Baina badoia jatarrik ikiz aurrera, bere begian. Eta urrengo pasartea izan zen, zen ikusten duzuen hau, asteroideen berrikoa, hor ezkerra pilotua, gure pilota nahiko trebila zala, eta arroken artia da moldatu zen. Asteroideen berrikoa da, gure hau Marte eta Jupiterren tartian, hor esan planetarik sortu, Jupiterren marea indarregatik, esan egun aukerarik planeta bat sortzeko bertan. Baina, aurrera jarraitzen duan, Jupiterrera irian, eta heldu ginen Jupiterrera. Hemen ja, planeta mota aldatzen da. Hau da, erratorik gaseosoen familiakoa, planeta handiena guzti sistematik, ikusten da bere lurrari buelta bat emoten, gero eta urrunua gaur, gero eta geixo tardatzen nebelaz, 11 urte isa 12 urte behar da lurrari buelta bat emoteko, bere ardatzari binatzen 10 ordu tardatzen dau, eta guztitik 5,19 unitate astronomikoa dago. Bere diametroa, lurrakiko garota oso pizaz. 152 kilometroko diametroa dago. Zer osatzen da gehien bat? Hidrogenoz eta helioz. Dago mito bat, esan nabena, nola hidrogenoz eta helioz osatzen den, eguzki xan bezala, egon zara apunto eguzki bat izateko. Fusio nuklearra azteko bertan, baina, egisa esan, mito bat esterik ez da, bertan fusio nuklearra azteko, ertubiako esan, gutxienez, 75 aldiz daukana baino, masa gehiago, bale? Orduan, oso buruti egon zan, izarrak izatetik. Hidrogeno eta helioz aparte, baduka oso kantitate txikitan, ur lurruna,
amoniakoa eta metanoa diela, hemen ikusten duzuen laino hauek elementu horregatik emoten dute kolore hori. Gas bola erraldoi bat da, baina gas bola erraldoi bat denez, ezin dugu zapaldu, ez da planeta harritxo, ez du bankak bertan jarri, baina gaza baldin bada, pasau egin gure espazientzian alde batetik bestela. Ba ez, ezin dugu pasau. Bere atmosferan barrura juno bagina, bertan dagoen persini bat, iatar biekin, segituan apurtuko ez, ezin esku bada. Da, planeta oso ondizia, oso masiboa izatez aparte da oso ondizia. Zabalduko baginen, azten baginean, luz planeta barruan sartzen, pon, ba, 1.000 luz planeta sartuko zian barruan, gutxiko gara bera. Eta bere karakteristika famatuena, hemen ikusten duzuen mantxa erraldoi gorri hori, mantxa hori da ekaitz bat, dagona aktibo, dauka 6.000 kilometro batetik bestera, bertan 1,3 lur sartuko zian, eta mantentzen da aktibo, segatik hemen lurrian ekaitzak lurra aportzen da baina adibidez, ekaitzaia guan bukatu dutzen da, eta amaitzen gazten da. Bertan lurrik ez egotian, ekaitza aktibo mantentzen da, bertan dauken bai, haize korronten laguntari. Aktibo dago nahiz eta bere tamaina txikitzen da azkeneko mendietan. Nahiz eta 95 hilaki baino gehiago ezagutzen dira, 95 satelite baino gehiago, Jupiterrekoak ezagunenak dira gizon honek deskubridutakoak. Bera da Galileo Galilei, eta berak deskubridu zitzun Io, Europa, Kalisto eta Ganimedes sateliteak. Eta, hemen okazu Galileo, bai? Eta goiaz 1610ko otsaileko 17ko gabea. Gau hortan, Galileo beretxera konbidatzen dau lagun bat, bai? Eta laguna esartzen da beretxera, hori ez da merkatuan garen teleskopio horietako bat. Eta esartzen dut Galileo, bai, baina neria haurio gara, merkatuan darenak, errealitatea 3 bat izan ditzen dabe, eta neria 20 izan ditzen dabe. Eta esartzen dut laguna, orduan urrengoan esan etortzeko zure etxera egunez, eta ez gabez, eta ikusiko minuan, zure teleskopia zela funtzionatzen dabe. Baina Galileo esaten dut ez da bela lurrera behiratu da, baizik eta zelula. Eta esaten dut begiratu eko puntu hori. Eta bere laguna begiratzen dut, hori bai, Jupiter. Eta esaten dut, bai, baina begiratu hemen. Bere lagunak egiten dut teleskopioakin, eta esaten dut, ostras, zela ikusten den, lako ondizia. Begiratu berez da, ikusten lako mantxak eta guzti. Eta esaten dut, bale gainera, ala, zelako xederria, 3 izan lako handuan. Eta bale. Esaten dut Galileoko orduan, urrengo egunean bai, tortzeko beretzena. Bere laguna goitatzen da urrengo egunean, Galileo esaten dut begiratzeko, bere laguna begiratzen dau, eta fijatzen dena da, haiba, atzoko izarrak tokiz aldatu dira. Ja ez die hiru, oin lau dira. Eta orduan, Galileo esaten dut, ikusten dagoen horrek ez dira izarrak, diela satelitea. Eta dela Jupiter orbitatzen. Bai, sasoi hartan ikusten zen, edo batzuk ikusten zemen, lurra zala unibertsuan erdisa eta objektu lana, zerela lurran inguruan bueltatzen. Honekin Galileo demostratu zeban, teoria hori esala zuzena, eta zerela beste objektu batzuk zeruan, orbitatzen zituztenak, ilargi hau bezala, beste objektu batzui, beste planeta batzuk bueltak emoten, ez ginen dugu erdigunean. Bueno, Jupiter atzien da, eta Saturno horretzen ginen. Saturno, gure guzti sistemako planeta ikonikoena, bere eraztun elegante horrekin. Saturno bezu, ja, isa 10 unitate astronomikora, oso urrutio guztitik. Temperatura hotzak, 176 gradu 0 azpitik. Planeta erraldoi paseo osoa, Jupiter bezala. Eta ja, lurrari buelta bat emoteko, 29 urte behar ditzu, bale? Asko tarratzen bueltak emoten horre. Zeruan ikusten bozue, urtetik urtera ikusiko zue, poliki mogitzen dara zeruan, bale? Kostelazio baten egoten da, urtetxo batzen. Bueno, Saturnon bereiztasunetariko bat da, bainera erraldoi bat baldin bat zeukagun, eta sartzen baginoan bainean horretan,
planetak flotamendu zebala. Dauka dentsitate oso baxua, uran baino dentsitate baxua da. Zuek pentsau, olako burdinezko bola bat, pixutxua da olako burdinezko bola bat. Playako baloi bat, haundixa da, baina zoka pixurik. Saturnoen gertatzen dago antzerako zehozen. Haundixa da, baina ez da oso masibu. Orduan, bere dentsitatea uran azpitik dago. Baina erabaten flotamenduzkoa. Eta nire amentza zen, Saturnora heltzen nintzanean, nire realeko amatietara nantzen eta eguzkisa hartzen jarri, baina hau bitxia, arrazoi asko, arrazoi asko gatik ezin da hau pasau, nik bat esan gontzuet. Da, Saturnoko eraztunak ez diela zerbait solidua, eraztunak dare osatuta partikula desberdinetatik, bako txikitxetatik, etxe bizta baten tamaina arteko partikula osatuta dago, gehien bat izotza, egunauta largota menetzian izotza da, eta zela sortu ziren eraztun hauek. Badago limite bat, planeta batak limite bat non. Bere baino gorputz txikiago bat gerturatzen bada, ilargi bat adibidez, bere mareen itarrek, objektu hori txiki itzen deben. Orain arte ikusten Saturno, horako errotxe den limitea pasatzearen, txikituta geratu zen objektu batek sortu ziela Saturnoen eraztunak. Baina teoria berrik esaten da benez, sortu zen bi izotzezko jakin talka bat intzeben, eta bere izotzezko zatizak geratu zen rotxe limitean barruan. Izotzezkoak die, esan duzuen dezela, eta betirako ez da bilauna. Izan be, nahiko berrizak die, 200 milioi urte edo dauke, eta estimatu da, beste 300 milioi urte barru desagertuko direla. Poliki Saturno barrura jauko direztelako izotzatizak. Así que, beste behin, privilegiatu baga, hori ikusteko aukera edukitzea da. Hemen ikusten duzuen marrazki tetriko hau, da pixkan lotzeko mitologia eta Saturnoen eraztunak. Hemengo gizon hori da Saturno, eta dago bere ume bajatzen. Saturno, bere aita zen Urano, eta zan tirano bat, berak gezki tratatzen zeban, pantzulkeria tratatzen zeban Saturno, eta orduan berak bere aman laguntzakin, bere aita tornotik botatzia lortu zeban, eta bera jarri zen. Baina basoan profezia bat esaten zebana, etorkizunean bere seme batek berdina inozatala eta tornotik kenduko zebala Saturno. Orduan, Saturno zeitzen zeban, bere seme bakoitzak jan. Bere seme gaztiena, Jupiter, bere emaztiak eskutan itzeban, eta bere ordez, emozotan, parden batian minuta herri bat jateko. Saturno jan itzeban Jupiter zalakuan, baina Jupiter eskutuan hasi zen, eta heldu izanean, aitan zabela zabaldu zeban, bere nahiak eta zitzun, eta profezia beteta Saturnoen tokizi hartu zeban, behin aita garaitu eta gero. Hau, da irudi bat, Galileo Galilei marrazteratua, eta 2010 urtean, Saturnora begiratu zebanean teleskopiotik, ez zeukan oso garbi zezuan ikusten, momentu horretan. Martxoan planeta bat, bi azakin moduan, eta ez zeukan oso garbi zezan ikusten zegoela momentu horretan. Planeta bat, bi gauzekin bere inguruan, eta behitu begiratu zebanean, 2 urte pasauta gero, 2012an begiratu zeban berriz, eta Saturno batian ez zeukan ja asa horrek, eta zan zeban. Ostras, haber mitologian bezala, Saturnok bere semia jantitzuan. Zer zan pasau zana? Hemen ikusten duzu Saturno pasa urteko azaruan uste dela, eraztun barik, zauka eraztunek, ez da eraztunek ez daukala, eta eraztuna dago justo ertzez, lurrera begira. Zer pasatzen da, Saturnok 30 urteko eguzkiko bira horretan, 2 aldiz, 15 urtean behin, bere ekinozioetan, eraztuna jartzen dira ertzez lurrera begira. Eta orduan emoten hau, desagertzen direla, ez dira ikusten.
argazki hau da aurreko urteko azarokua, ja eraztuna berez ikusten die. Eta hori da, Galileo pasau jakunak ikusten zebanean, mila ziruna amarrian ikusten zen planeta bat zerretekin, da berriz behiratu zebanean, entzan zeban Saturno bere zeniak jakoan. Bueno, Saturno arte itxiga, eta ez dugu gizontxo berderik ikusi, baina eguzki sisteman badare toki batzu, bizitza agonekenan, bale? Adibidez hemen ikusten duzuen hau, da Encédalo ilargisa, Encédalo satelitia, hau da Saturnon ilargi bat, hone dauka planeta zula kurritzen, izotzezko geruza, kilometro askoko geruza bat, baina ikusi dana, geruza hartatik bere ojo poluan irtetzen dira geizer moduko batzuk, pasa guinean espaziontziakin, bertatik, eta 2005 urtean, hor pasau zen Cassini sonda NASA-kua, eta bere lumekin, hartu zeban horko mostra batzuk, eta ikusi zeban geizer horretan garela komposatu organikoak, eta hidrogeno molekularra bai. Lurrian, hidrogeno molekularra gertatzen da itxasozpiko geizerretan, bale? Eta itxasozpian, sakontasun horretan lurrian eta geizerraren tokizan, bizitza mikrobianua dago, eguzkizan argizan, ez da bena biak zitarako. Orduan, lurrian, sakonera horretan, bizitza baldin badago, zergatik ez da ondo Encédalo, Saturnoko ilargi honetan. Antzeko zerbait gertatzen da, Europa da Jupiterreko ilargi bat, eta Europa dago bai izot geruza fotoro batez estaltzen abena, eta nahi zen eta bertan geizerrik ikusi, hau marazki bada, bale? Marazki hipotetikoa da. Ez dien geizerrak ikusi, bere atmosferan lurruna bai detektatu. Orduan uste da, hemen be, Encédalon bezala, geizerrak egon daizkela, eta nortatik, agian, etorkizun baten, baina eta X pasauko dan Europatik, eta jasoko dituen mostra batzuk eta aztertuko dituzko. Gure eguzki sisteman ez, baina agian, mugan non baiten, olako gizontxo berdama badago kanpora begira, pentsatzen, gu bezain bakarri dago, ezta? Zer erak? Azkenengo planeta familietara heltzen gabiz, errandoi izoztuen familiara. Errandoi izoztuen ez da nahi zati aranik izotzezko bloke bat, bale? Bertan ezin da alkali jarri, bestaz, familia gaseosoetan bezala. Izoztu da ditzezako, bertan dagoelako bere osagin nagusia delako ura amoniakoa eta metanoa. Ura egoera exotiko baten dago, esago guk ezagutzen dugun bezala. Bertan temperaturak oso hotzak, 224 gradu zer azpitik, eta 19,4 unitate astronomiko dago luretik. Eta luretik, bakatu guztitik. 94 urte tardatzen dago, eguzkia bueltak emoten, eta bera izan zen lehenengo planeta teleskopio baten bitartez deskubritu zen. Joan arteko ikusi ditugun denak, ja zibilizazio zaharrak ezagutzen zemen, planeta denak, baina hau zen lehena, 1756 irotamei, bazak muntzan exactamente pentsiaren. Bueno, William Herschelek deskubritu zen teleskopio batek. Beste hau, Urano da. Eta Urano bakatu, Urano zan hau Neptuno, Neptuno bai. Eta beratzi kilometro, horretama unitate astronomikoa lurretik, 218 gradu dugu ezkerra azpitik, hemen planeta horretan apurtxoa bero gehiago bitzen dago Urano baino, zergatik nahiz eta energia asko eskaso eguzkixana, ez dakiz zergatik, baina planetak energia asko emititzen dugu kanpora. Eguzkia guetan emoten, 125 urte behar dira, eta hau izan da lehenengo planeta matematikei esker deskubritu. Kontziente ziren astronomoak Uranok bere orbitan zerbait arraroa egiten zebala, eta hor pentsatzen zeben, egon behar zela zerbait bere orbita mobiltzia, hitzen zebala, bale? Eta orduan, esan zen, planeta batero egon boteran, eta nazioen kalkulo matematiko batzuk, eta teleskopiotik behitu zeben, eta hor ikusi zeben zegoela Neptuno, erak aurrera ikusitako gradu bateko diferentzia da. Bertan, bebai, aipatia goten biela eguzki sistemako haize potoluenak, 2100
kilometro orduko haiziak rekesta gudia bertan. Eta bertara bizitatu bertara helduria bakarrik sonda bat bizitatu guztian. Voyager 2 sonda. Ez da beste sondarik pasau bertatik. Bueno, hemen ikusten duzue familia argazki bat, baina bat dago hemen PlayStation bat, gizu zein izan da? Oso, ondo. Vale, oso ondo, deberiak inaldatzen, oso ondo. Eskolan ikaseta. Vale. Bada Pluton, bai. Plutonen planeta bat izan zen 2006 urtera arte, nazioarteko astronomia erakundeak izeban definizio berrizia planetena zelan planeta bat, eta planeta izanera galdu zeban eta nanoplaneta izatera pasau zen. Ze planeta izateko hiru baldintza bete behar dira. Bat, forma esferikoa eduki behar dago, forma esferikoa badauka. Beste bat, eguzkixea bueltak emotika da, hori betetzen dago. Baina ez da betetzen hirugarren baldintza, dela bere masa lortu behar dago, bere orbita garbi edukitzea, bale? Eta Pluton dago ametzen Kuiperen gerrikoan dago, eta Kuiperen gerrikoa, ikusten duzu ez dago orbita ez dago garbitu, bere zelako objektu asko Kuiperen gerrikoan. Bale, beraz, hor, sartu zeban planeta izaera, eta nanoplaneta izatera pasatzen, baina, bueno, planeta bezala ezagutu dugun, bihotzetan egon badabetirako. Bale, hemen ikusten duzuen argazki hau, dakizu zean? Hemen ikusten duzuen punto txotxuri hori, da Voyager sondak atara zeban argazki bat, Neptuno pasau eta gero, Neptunoen orbita eta gero, lurrera begira jarritzen, eta argazki hori eta zeban. Argazki hori, argizki horretan dagoen punto txotxiki hori da lurra. Eta kontako zuten zen, argazki hori lurra. 1997 urtean, NASA bializitzun bi sonda, bi izan, Voyager bat eta Voyager 3. Aprobetxo eta planeta errandoiak, zuken alineazio lerrokadura berezi bat, bata bestetik bidaiatzen duteko, aprobetxo duzeren, sonda hauek bilatzeko planeta horren ikertzera. Esan bezala, lehen esan duten moduan, Voyager 2 izan da bakarra bizita ditxuna Urano eta Neptuno, eta Voyager batak bizita ditzun bakarrik Saturno eta Jupiter. Voyager 2ak Saturno, Jupiter, Urano eta Neptuno. Vale, on ya llegaste eguzki sistematik apoltz hori dugu. Vale, planeta gaseosoak eta errandu izoztuak ikertzez aparte, sonda hauek dauke hemen disko bat, bai? Disko horretan dauke lurreko agurrak 55 hizkuntzatan grabatuta, lurreko musika diferentiak, mapa bat non erakusten daben lur planeta nun kokatzen den, bazenek daki ez, etorkizun oso urrutian, bat-ematen eskutara entzun den, eta ikusten daben hori, eta informazio hori, eskalutza bat eskutara entzun den. Bueno, Voyager sonda, zegoanean, Neptuno baino haratago, Carl Sagan astrofizikoan gomendioz, sonda honek buelta amantze ban, eta gazeban argazki bat ikusten zana, argizki batean zintzile dagoen puntotxo hori dala lurra, bale? Eta argazki horren ingurua izan Carl Saganek reflexio bat, eta oso famatu da, eta dago jasota liburu honetan, punto azul pálido, punto urdin zurbila, euskeraz, da oso zaila liburu lortzeko, deskataloguta dago, da pena bat. Eta, bueno, gustako bat egin zuen irakurtzea, Saganen egin zeban, gogoeta txiki hori, eta dela oso potentia. Begira puntu hori. Hori hemen da. Hori da gure etxea. Hori gu gara. Bertan, maite dituzun guztiak, ezagutzen dituzun guztiak, noiz baita entzun dituzun guztiak, existitu den gizaki bakoitzak bere bizitza bizi izan du. Gure poz eta sufrimendu guztien batura. Bere buruaz ziur dauden milaka religio, ideologia eta doktrina ekonomiko. Egiztari eta biltzaile bakoitza. Heroi eta koldar bakoitza. Zibilizazioen sortzaile eta suntsitzaile bakoitza. Errege eta nekazari bakoitza.
bikote maitemindu gazte bakoitza, ama eta aita bakoitza, haur itxaropentsu, asmatzaile eta esploratzaile bakoitza, moralaren maisu bakoitza, politikari ustel bakoitza, supervisor bakoitza, liderregoren bakoitza, gure espezialen historian, bekatari eta santu bakoitza, hor bizi izan da, eguzki iztri batean, zintzeri dagoen hautz mota batean. Lurra oso agertoki txikia da eremu kosmiko zabalean. Pentsa ezazu, general eta emperadore horiek guztiek isuritako odolezko ibaietan. Haien loria eta garaipenean, puntu baten, zati baten, une bateko nagusi bihur zitezen. Gogoan izan, puntuaren izkina bateko biztanle, beste izkinaren bateko biztanle ia bere iztezinen gainean egindako ankerkeria amaigabea. Zein maiz gertatzen diren gezki ulertua. Zein irrikaz dauden elkarritzeko. Zein sutsuak diren haien gorrotuak. Gure jarrerek, gure imaginatutako garrantziak, unibertsoan posizio privilegiatu bat okupatzen dugunaren ilusioa, zalantzan jartzen du argi zurbileko puntu horrek. Gure planeta, iluntasun kosmiko handi honetan, puntu bakarti bat da. Gure iluntasun zabal honetan, ez dago laguntza beste inondik etorriko denik gure buruetatik salbatzeko. Lurra da orain arte bizitza duen mundu ezagun bakarra. Ez dago beste lekurik, etorkizun hurbilean behintzat, gure espezian migra dezakeen. Bizitatu bai, finkatu oraindik ez. Gustatu ala ez, oraingoz lurrean geratu behar dugu. Esan izan da, astronomia apaltasunaren eta izaeraren eraikitzailea dela. Agian ez dago giza harrotasunaren erakusgarri hoberik, gure mundu txikiaren irudi urrun hau baino. Nire ustez, azpimarratu egiten du, elkar adeitzuago gertatzaren ardura. Eta puntu zurbildu urdina, ezagutu dugun etxe bakarra, zaintzearen eta estimatzearen. Zaganen reflexio gogo eta potente hori. Bertan Zaganek astronomia erakustiaz aparte, nahi izan zegoen, punto txiki horretan ez, gure buruari apaltasunez begiratzea eta gonbidapen bat gure planeta zaintzena. Bueno, ya Neptuno pasata gero, ja gu bai, guai agerra bezala, gardinan lurrera begira, poliki etxera itzultzen hasteko. Eta hasi ginen ja etxerako bueltan. Baina etxerako bueltan, gindoia zen tintinekin eta ginoan geldialdi bat iargixan. Marten ez ginen ausartu zabaltzen, baina iargixan ja bai. Eta ordutik aurrera, iargixan behi atarkin bandera dago jarretan. Eta ja bai, eguzki sisteman ikusi ginoan paraje ederrak ikusita gero, ja ordu bazan etxera etortzeko. Gustora hartu ginoan etxerako bidea, izan be, bazekigun ikusi ginoan toki miragarriak ikusita gero, etxian bezala zinala egin egongo. Hemen ikusten duzuen lurran argazki hau ez da soilik planeta baten argazki izan. Gure historia da, gure hizkuntzak die, gure malko eta gure algarak die, gure seme-alabaren etorkizuna da. Tamalez, lurrian gaur egun gara ilunak bizi ditugu, degateak, gorrotoa, eta hartu itxik jaku, espaziotik begiratzen badugu. Bertan ez digela ikusten ez banderarik, ez kolorerik, eta gogoan neuki Zaganek esaten zegoen bezala. Hau dala, daukagun etxe bakarra, ez dago da besteik. Beraz, elkar zain dezagun, zaindu dezagun gure planeta, eta egin deigun, punto kanika agurtin politau, benetan guztien gako etxia izatea. Nire partetik hau izan da guztia, mila esker danoi eta aurren baratzen.
Bueno, ez dakit suposatzen danok asko ikasi dugula eta oso interesgarri asko kontatu ditugula eta horrekin lotuta norbaitek galdera bat dauka, komentario bat egin nahi du, ideiaren bat, zerbait, eta ez lotxatu hain. Behar pasatu ordu eta piko hitz egiten. Txapaz bizena o... Orduan, animatu, a ver, zerbait kuriosidadea, seguro ez da kuriosidadea zertetan. A ver, hasiko gara, ginetik. Ez dut horretu zeba, Plutonetan hartu zebat bezala meteorit, osea, adri horien gauz, eraztun horietatik gertu zeurako zeba. Txapakatu ez dut zenuna. Hirugarren arau bat edo zion planeta bat izateko Bai. eraztunan zeak, eta ez dut gertu zeba. Bai, lurrak, osea, planetak biratzen dabe eguzkian inguruan, bai? Bere orbitan, bere bide horretan, baldintza bada, zu izatea bertako objektu nagusia, bale? Ez egotia, zure orbita garbi egotia. Bale. Orbita, eta orbita horretan, Plutonen orbita horretan, ez da bera objektu nagusia, ez dauka orbita garbi, ere bezalako objektu asko da bertan. Bale. Orduan, baldintza hori ezeban bete eta nanoplaneta izatera pasatzen. Bale. Pero, hemen, txuria hori. Hiru gauza daki. Vale? Zekizen bost planetan edo daudela. Pluton bezala, bez? Izenak ez dazkit, baina bai. Ez que planeta nano guztu bastante. Eta bost daki otabi kilometro eta leimo zamabi. Marteko ilargizak. Oso, ondo, pluguan ere hemen. Beste norbaite, zerbait? Aurora borealan efektua edo nola da, nundi dator edo... Hor, uste dut, azalpen zientifikoa da, eremu lurran eskudo magnetiko horretan, kargatutako partikulak sartzen dira guztian kargatutako partikula horrek datozten eguzkin izetik edo eguzkin koroko masa jaurtik eta atentzik, eskudu horren magnetiko horrekin partikuleken interaktuazioan atmosferara sartzen dira kargauta. Eta izan dabe efektu hori olako zehose. Orduan, normalian eguzkia izia emititzen da momentu hori, bale? Eta eguzkitik ustetzen dira kargautako partikulak eta horrekin aurorak ikusten dira poluetan sartzen direlako potentioak dienean, eguzki koroko masa jaurtik eta batetik, baina potentio pisa horrekin bere jaizten dira, baina aztera aurorak ikusten dira poluetan. Aldera? Zer hori izinatzeko martxiko gehienak berdiak? Ja. Eta zegatik hauke bi begi bi beso bian. Horiak gure imaginazioak gure bezalakoak diela, izango diela guzti dugulako, izan dira pulpora de bat, Zer galdera hindu? Zegatik martzianoak imaginatzen ditzugu bere dira, paso galdera hona. Se imaginatzen ditzugu asko, gure bezala, bi hanka, bi beso, ez da gozetan, Bi antenakin pentsatzen ditugu, eta gu ez da bi antenakoak. Ja, bueno, bi antenakin bai. Eta berdiak. Zeba, aurora borealak kamaratxuk ikusteziala eta berriak inez hori... Ez que, depende ze motatak aurrera dien, justu dela honek horrizka bezala ziren, honek izien ikusten begiristaz oso berrez. Ikusten niela izagoen Finlandian eta Noruegan alabatu piztan, handienak berdiak eta uste dut, Dani, zuela gontza, ez? Zu berdiak eta ez, berdiak ikusten die? Berdiak bai, ez? Berdiak uste dut ikusten diela, hemen zeben honek, uste dela, ze berezitasun zoken gorrizka zira eta gorrizak esan nierrez ikusten begizek, kamarakin bai. Baina, bueno, juto mazatez Finlandian eta, berdiak dien horrek ikusten diela begiztaz. Bai? Komentatu duzu, babes hori lurren babes ematen dut, Bai. lotuta dagoela, barruko... Bai, lurra nukleo bat. Bai. Eta hori da komentatzen gaur egun, aldatzen ari orte dan, edo desbitzen, edo... Aldatzen eta, bez? Baina lotzen dut dizka eta aldatik asimatikoarekin, da,
aldaketa klimatikoakin, ez dakit, hori gelditzen nahi dara, horrek maktura magnetikoa, aldatzen ala, hori bai bai ez duen, klima aldaketa zirezak, hor, momentuz, bueno, lurrak ematen ditu bueltak nola bide batian, eta hor dauka, deitzen dana ipar polo eta ego polo geografikoak esango dituzte. Eta gero, gutxi gora bera, barruko ilmanak ere horrelakoa dauka. Eta ez daude alineatu, eta hor momentu egiten dira, batzutan Kanada inguruan dago, beste batzutan Groenlandia inguruan. Eta azkenengo urteotan mugimendu hori asko askartzen nahi da, eta pentsatzen da, buelta emateko zorien, izan daiteke milaka urtera edo milioika urtera. Nahiko ohikoa da, gora da bera hori egitea, arroketan aurkitu dezakegu, buelta ematen dut bakoitzean seinale. Hori erlazioa aldaketa klimatikoarekin horreaino ez tokat lotuta, baina gauza arraroak egiten ari dela, hori bai, baina arraroak eskala motzean, eskala normalean, pila bat aldiz gertatu da, eta arroka batzuk badia imanak, eta depende lurraren nola dago, arrokak daude alde batea begira, edo beste batea begira. Eta ordu nahi diez klixean eta horrela ikus daiteke, ikusi, neurtu daiteke, arroka hori sortutanean, jazte gora begira, edo bera begira. Orduan aldaketa behin nahiko normalak. Zentzu hortan, hain txikiak izan da, lurra da, askotan, ez da, galdera, komentarioa da, zenbat, esan non bezala, estralurko hori bezala, zenbat pentsatzen gizakiak eragiten den gauzak olako espazio gubilariaz, eta guain txikiak izan da zentzu inbadaka horrek. Ez da zaudu. Askotan klima aldaketa edo mila gauza zutxadura, gizakiak eragiten ditugula gauz asko uste dela. Eta intzakiak izan da, egitela zenbateaino hori ala edo ez. Eta gero da begirada, hori, estralurtarrek usteko bidegikin, buruakin, askotan begirada puntu ez urtea. Hor, egia da, hori izananik esan gentzun moduan, gara oso txikiak gerratzen da, justo aldaketa klimatikoarekin izan, aldaketa txiki horiek ere naturalia ekilibrio oso batzuk, eta arazto izaten da, ekilibrioa ikuskatzen, ez dakigukula noa eramago hori. Baina azkenean hori, aldaketa oso txikiak, baina eskonpensa hori, baina bai, beti fascinatzen da, argazki hori biltzen pasada. Txikia da, hor argazki hori. Nire da potentia. Bai? Dagoelako oso komprimiduta, presioa hartuakin da gaza, gazuz bola da doia baina dago oso komprimiduta. Paratzen mazara dago presioa hartua, zintza txikituko zotu. Horatik, gure espazio entzera zina, basta. Horrez esan planeta bat detekta bat izan zara, edo hasiera baten, ikusten zarako beste planeta baten hor izan eragin bat zehola, horreko egitura kasuan, detekzio eta izala matematikoa, edo Uran hori izan, zegoela Newtonen lehiak jarraitzen dituen zure, largoetzen zegoela, horrean pentsatzen hor beste planeta bat egon behar zara, bere orbita hori mobiarazten zegoela, edo kanpizioak alterazioaren eragile izan zena. Ez egite horri dut, ez egite itxero, baina bai gomen dago orain intuizio bat edo, baina gaur egun dago enteno ekin posible da planeta bat agonekin hor fikziak. Dago zerbait dagoela hitzen dagoena, ez dakidan, kometa, pero arteko egiten zerbaiten, ez, planeta nueve ez da hori zergatik. Pentsatzen da behar bada, kometak eta frekuentzia batzutan etortzen dira normalian, eta noizbehinka frekuentzia hori eta behar bada existitu daitekela oso urruti objektu
nahiko handi bat terrestreak baino handiago izaten ziren, ja planeta handi bat, gase osoaren tamainekoa. Urruti, baina zugarri urruti. Sortuko lukena Neptuno Uranoren perturbazioen antzekoa, kometa hauek noizbeka piartzen dutela eguzki sistemaren barrokalde. Baina da oso hipotetikoa, egin horrek ez dituzi, hain urruti egonda, gainera eguzkiak argiztatuko luke oso gutxi normal ikusteko bat oso urrunan eta bit oso iluna izango ditzateke. Orduan da gehien bat pixkat matematiketan enkajatzen duelako kometak guri bidaltzeko beste ez zerbait. Da oso hipotetikoa. Hori komentago moduan, nurak egizan bat nukio bat, nukioak biratzen ditzen dago, kanbo magnetiko bat, eskudu batzuk, beste nahi zuela guzki aizea, Marte txikixago ez da lura baino, nukio izikatik nintzen, biratzearen dut izotan, ordan, protekzio hori, eskudu magnetiko hori, ya tega gase bat, ordan, guzki aizea ja, ya, nosparea, horretik eramatzen. Bai. Bestere bat, beste ideia, galdera, komentario ere bat. Bai, ez, bai, ez. Modetan bezala, hable ahora, edo... Vale, ba. Eskerrik asko. Eta hori, gogoratu, hasiera batean gure intentzioa zela gaur arratsaldean gaualdean behaketa bat egitea. Egualdi honekin nik oraindik euria entzuten dut, oso komplikatu izango da atzeratuta geratu da. Gustatuko litzaiguke hurrengo astean, bai, San Joseko zubian egitea, segurazki edo astiral edo larun batean, informazioa paso nahi baldin badenzute, animatuko zelako edo danalakoak, pasean mendik, jasoko ditugu zuen datuak, eta bialiko ditugu mezu bat, azkenean bai, azkenean ez, azkenean ostiralean, azkenean larun batean, eta komentatuko dugu, bale? Edo zinkasutan, hori ez hori egiten. Perfecto. No le tiene café igual, me parece. Era mosquito y